Egunon, adiskideok, jaun Andreok. Ezer baino lehen nik neure poza eta atsegina erakutsi nahi nuke, hemen, horrelako entzuleria edo horrelako bilkura bat antolatzeko kapaz izan garelako edo zaretelako, eta hain zuzen euskararen eta azken batean herritarraren onerako dela ziur nagoenez. Lehen komentatzen nuen, ona maira etorri baino lehen, grazia egiten dit niri beti, euskaraz erabiltzen ditugun metaforak baitira azkenean. Nekazaritzako metaforak eramaten ditugu beste nekazaritzarekin zerikusi gutxi duten arloetara, ezta? Arloa bera hor daukagu. Baina ez zuzen euskararen lurra eta jorratu, eta gero hainbeste gauza egiten ditugu, hausnartu egiten ditugu, eta badira nekazaritza munduko hainbat hitz, seguru asko, jende askok gazteek behar bada benetako esanahia jakin gabe agian hausnartu bera, jakingo dute zer den beste bigarren erabilera horretan, eta benetako hausnarketa zein den behar bada ez dute jakingo. Edo jorra edo jorratzea zer den ere behar bada ez dute jakingo benetakoa, eta beste esanahi eratorri horretan behar bada bai, ezta? Azken batean kultura ere nekazaritzako termino bada, beraz ez dugu ezer berririk asmatzen. Eta dana dela, honek erakusten duena ere da, euskarak baduela bere barrenean oraindik ere, eta espero dut luzaroan eta gerota gehiago berritzeko eta kemena. Arrazoi zuen, esan zuenak, hizkuntza ez dela galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek erabiltzen ez dutelako baizik. Hau kontuan hartuta, eta Eusko Jaurlaritzak 5 urteri behin egiten dituen inkestei begiratzen badiegu, argi dago, poliki-poliki, autonomiarekin batera lortutako hizkuntza ofizial kidetasunari esker, Euskaldunen kopuruak nabarmen egin duela gora. Autonomi erkidegoan, 91-tik 2001 bitartean, 5 puntu egin du gora euskararen ezagutzak. Euskara dakitenak igo egin dira. Bide nabar, esan daiteke, iparraldean, 9 puntu egin duela behera, eta Nafarroan ere aurrera bidea hundirik ez, puntu bat, baina beti ere aurrera. Honek erakusten duena da, erlazio garbia dagoela, ofizialtasunaren eskutik datorren hizkuntzaren sustapen politikaren eta hizkuntza honen ezagutzaren igoeraren artean. Argi dago, autonomia erkidegoko 2 hizkuntza ofizialek oso maila desberdina dutela, gaztelaniak euskarak baino askoz ere estatus handiagoa du, euskara berriz gutxienen hizkuntza gutxitua da oraindik. Naiz eta azken 2 hamarkada hauetan, esan dudan bezala, bere bilakaera oso positiboa izan den, bereziki autonomia erkidegoan. Egoera horretan, zer espero daiteke gurea bezalako hizkuntza bati begira. Garbi dago, hizkuntzak ez erabiltzetik datorrela hauen galera. Jakina, erabili ahal izateko jakin egin behar da, baina jakitea ez da aski erabiltzeko. Hizkuntzaren erabileran gehien eragiten duten faktoreak 2 dira. Bata, jakina, hiztunak mintzatzeko duen gaitasuna eta erraztasuna, eta bigarrena, harreman sarearen trinkotasuna. Legia, familian, lagunartean, auzoan, kalean, lanean, eta esparru formalagoetan, geure harreman mundu horretan alegia, eguneroko harreman sare horretan,
zenbat euskaldun ditugun, hainbat errazago izango da euskara erabiltzea. Eta gero, noski, hizkuntzaren bizitasunaz, indarraz eta prestigioaz dugun pertzepzioak ere eragiten du eta ez gutxi. Hizkuntzak hiztunarentzat duen balio funtzional eta simbolikoak dira azkenean garrantzia dutenak. Horrenbestez, aurrera begira ere, honako lehentasun hauek izan beharko ditugu gogoan. Lehenbizi, euskararentzat ahal den hiztun oso gehien irabaztea. Eta bigarrena, euskara etxean, naiz eskolan ikasi duten milaka euskal hiztunen hizkuntza gaitasuna sendotzea eta euskararen gizarte erabilera zabaltzea. Bide horretatik joan behar dute euskararen aldeko ekintzek, horiek izango dira gure erronka nagusiak. Hortaz, jakitea beharrezkoa bada ere, erabiltzen ez bada alperrikakoa gertatzen da jakite hori. Izan ere, gure ahalegina eskolako lanean zentratzeak badu begien bistako arrisku bat. Euskara eskolako alderdi formalekin lotua gelditzea. Eskolatik kanpoko bizitzan agertzeko aukerarik gabe. Euskararen ezagutzak gora egiteak ez du ziurtatzen, biztanda, hizkuntzaren erabilera. Adibidez, oso euskalduntza ditugun zenbait herritan, gaztenen artean euskararen ezagutza esandakoagatik handia izanik ere, gazte horien artean erabilera erabat murritza dela diot egiten diren azterketak. Hori horrela bada, zerbait gaizki dabil hemen. Hau da, hain zuzen gure erronka nagusietako bat. Nagusien ez bada, zeren gauzak ondo egiten asmatzen ez badugu, gertaliteke orain gazteek maila bateraino behintzat. Euskaraz jakin bai, baina ez erabiltzeagatik galtzea. Eta horrela urteetako lana hankaz gora joatea. Horrenbestez, gaztenen artean hizkuntzarekiko atxikimendua lortzeak izugarrizko garrantzia du eta horretara zuzendua joan behar dute gure ahaleginik handienak. Gakoa horrenbestez, erabileran dago. Azken urteetan izugarrizko ahalegina eginda euskararen ezagutza zabaltzeko, esan dudan bezala, eta honetan eskola sistemak izan du pisurik handiena, eta akatsak gorabera aitortu egin behar zaio euskal eskolari euskararen alde egindako lana. Baina, zer gertatzen da erabilerarekin? Datuen arabera, zertxobait gora egin du Euskal Herrian, 1991-2000 bitartean, euskaraz, erderaz hainbat edo gehiago hitz egiten dutenak, autonomia erkidegoan, 15-etik 18-ra edo igo dira. 3 puntu. Nafarroan ez da aldaketarik somatzen, eta iparraldean berriz sekulako galera gertatu da. 15-15 baldin bazen erabiltzailea erabiltzen zuela, aitortzen zuena, gaur egun 10%ra jetxina. Autonomia erkidegoko igoera, 50 urtetik behera dutenen artean gertatu da, batipat. Euskararen erabilera gora egin izana, noski, ohiko euskaldunek erakutsitako leialtasunari eta nagusiki euskaldun berriak ugaritu izanari sortzai. Garbi dago, erabileraren hazkundea eta ezagutzarena ez datozela bat. Euskaldunen kopururik handiena gazteren artean aurkitzen dugu. 24 urtetik berakoen artean. Baina multzo horietan, euskararen egiazko erabiltzaileen proportzioa ez da modu berean igo. Hau benetan, kezka iturri da gu guztiontzat, zeren maiz, halako sensazio larri bat izaten baitugu, egiten den lanak ez duela behar lukeen fruitua ematen alegia. Hortaz, hau da, une honetan dugun eginkizunik handiena, erronkarik handiena. Izan ere, erabili ezean alperrikari gara. Erabilera esparruak ireki behar zaizki euskerari, euskera ezin da izan eskola barneko kontu bat, plazara eta kalera atera behar da, Etxeparek kantatzen zuen bezala, eta plaza esaten dugunean, noski, Etxepareren garaiko plaza eta kalea, kale eta plaza fisikoa berdintsua izango da, baina, haren esanaian, gaurko plaza, komunikabideek, informazio eta komunikazioen teknologia berriek eta abar osatzen dute. Eta horra, eraman behar da euskera, bestela jai dago. Esparru berriak bereganatu behar ditu hortaz euskerak, hizkuntza normala izatea nahi baldin badu.
Adibidez, zer egiten dugu hainbeste gazte euskaldun, berri naiz zahar, kalera atera ondoren, gero gazte horiek lan mundura sartzen direnean adibidez, euskaraz bizitzeko aukerarik ez badute. Arrisku izugarria dago azken belaunaldi honetan egindako lana hurrengo belaunaldian pikotara joateko. Denoko hartzen gara, begien aurrean dugun lana ez dela txantxitakoa. Eragile askok dutela zer egina eta denak dantzan jartzea ez dela erraza. Eskola ezin da egon gizartetik aparte bezala. Sare konzeptua oso importantea iruditzen zait eta gaur hasiera ematen diozuen biltzar honek konzeptu hori jakinaren gainean darabil eta hori postekoa. Hizkuntza, kultur ondarea eta ingurumena uztartzeaz arduratu zarete eta urte luzeetan diharduzue lan horretan gainera. Baina badakigu kulturatik, bere zentzurik zabalenean, eta gero ingurumenetik etorriko zaierola hizkuntzari ere bizi berritzea. Mehatxuak ere halakoak direnez, saiatzen ari zarete Europara eta mundu zabalera edatzen zuen sare hori. Txalogarria alegina. Zeren azken batean, jakitearen eta erabileraren artean somatzen dugun dibortzio hori gainditu nahi baldin badugu, euskarari balioa erantzi behar dugu. Ez daukagu formula magikorik balio erantzi hori zein den jakiteko. Baina esan dudan bezala, azken batean, aipatzen dugu, eta hemen biltzar honetan ere gai horiekin ibiliko gara, hizkuntza alde batetik, gero ondarea, eta ondarea azken batean da, kultura. Natura emana zaigun zerbait da, arrati honetan adibidez natura oso eskuzabal izan da eta paraje ederra eskaini digu, gero gizakiok horren gainean lan egin dugu, zenbaitetan ondatzen saiatu garela ematen du natura hori, baina azken batean ondarea hori da, alegia gizakiak naturaren gainean eraginez sortzen den hori. Eta hori ere aztergai duzue. Eta noski, hizkuntza da beste identitatearen parte nagusia. Beraz, formula magikorik ez dago, baina saiatu beharra dudarik gabe. Eta leku eta aldi guztietan ez da, nire aipatu dudan, balio erantzi hori bera izango, baina saiatu beharko dugu aldi oro balio hori bilatzen eta eranzten. Eta horretan ari zarete eta biltzarrau berau horren erakusgarri dela esango nuke. Bakarka gauza batzuk egin litezke, baina beste asko elkarlanean egin beharrekoak dira. Eta hizkuntzaren garapenarekin eta geroarekin zerikusia dutenak are gehiago. Beraz, besterik ez, animo, lan gogor eta emankorra egin dezazuela, eta etorkizunean, hemendik beste zenbait denborara, holako biltzera bat egiten dugunean, egoera hobean egon gaitezen eta proiektu eta plan berriak izan ditzagun, baina zarrak gaur egun eskuartean ditugunak gauzatuak izan ditzagun.